Gipuzkoako Foraldundiak beti alnikan eta lehen etxi, e, egin du sistema bateratu bat edukitzea Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa. Hala eskatu digute ben eta berriro gainera herritarrek e, antolatu izan ditugun parte hartze prozesuk e, askotan. Beraz, hori ari gara e, definitzen, baina esan dukat, guretzako garantzia handia daukala Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Euskadi osoa hartzea. Eta hortarako ez bakarrik eh, peajeak nola eh, kobratzen ditugun, horren inguruan dauden beste sistemaren garapenaren inguruko xehetasunak dauzkagu horrendikan aztergai eta lantzeko. Lanak oso aurreratuak eh, daude, espero dugu gainera lehen bailen abian eh, jartzea, hor gainera gipuzkoa aintzindari da, horlako sistema bat aspalditik daukagulako abian, oso ondo onartua gipuzkoaren aldetik.